Pilota partida bat, diruko berria, hobetziaren eta frantsesen artia, bai. Pilota partida bat, diruko berria. Euskal Herrian jendeak gogotik kantatzen du eta gaur preseski gogotik Garazialdeko gizon talde hau ezagutu behar dugu. Ordean, 25 bat kantari bagira eta baditugu ere neska batzu gurekin. Hai dira musikain joiten, akordeonaekin eta pianoekin. Ikusten du, kantatzeko gogoa badela, gogotik aizaztela. Hartako dugu gogotik izena atseman, gogotik hartzen begira kantuz, eta gogotik ere elgarretatzen kantuz hartzeko, baina ere baso baten edateko eta jateko. Atealdiak ere iteko mentura? Atealdiak ere iteko, ba. Kantuak ze ematen du? Guretako plazera handia. Maite dugu kantuz hartzia eta zendako ez jenden aintzinean izan. Egia da lehenbiziko ateralditan ez dira aize. Badakiku Euskal Herrian jendeak gogotik, txiki-txikitik kantatzen duela, baina ikasi behar da ere, hemen bauzue lanfrangoenik pentsatzen dut? Bai, lanfrango badugu egirik, eta egerteko badira lau botz taldean, tenor eta horiek, eta beharri badugu xefa bat guretako, bestenaz ez ginuke horlako kantuik emaiten ala, bada lana anitz, gehienetan negian hartzen gira, kantu berri batzuen egiten, kasten. Eta gero udan kantaldiak eskaintzen ditu gogotik taldeak, udazkenean 3. diska grabatu eta plazaratuko dute.